Egunen feministako kideak oso pozik gaude jaso deguna etortza honekin. Ilusio berezia egiten digu Maiki izateak. Gainera, bueno, aurten 20 urte bete ditugu Pirateko bezala eta bueno, ospakizun honen parte horrela izateak ba ilusio handia egiten digu. Bueno, guretzako ba plazer bikoitza da, ze bueno, azkenean aitortza hau etxetik jasotzen degulako eta oso pozik gaude bai bilgunekide eta bai pirata bezala. 20 urte hauetan bidea paraleloki egin dugu, gozatu dugu, interpelatu dugu, beste jai eredu baten alde, eta bidea ez da erresa izan. Bide paralelo horretan, bilgunek landu ditun gai asko ere piratetara ekarri ditugu, adibidez erasoen kontrako protokoloak, baina baita programazioan gauza asko kuestionatzea, hizkera bera, festak denontzako gozagarriak izatea, eta plazeretik egitea festak, eta hori izan da gure bidearen parte garrantzitsu bat. Elkarrekin egindako bidea oso polita izan dela, bai, 20 urte hauek paraleloki bilgunearekin eta piratekin elkarren elikatu garela. Eta Euskal Herriko txoko desberdinetan bezala, Donostian ere sardinerak eta talaia dira eman diren prozesu guztioien adibide. Guztionengatik lanean jarraituko dugu, denontzako festak nahi ditugulako, jai feministak nahi ditugulako, eta horregatik aurten ere gozatzera gatoz eta ez gaitu inor geldituko. Gora Donostiako piratak, eta gora bilgune feministak!